Donostian nago, en el marco incomparable esaten dan bezala, eta datorren astean hemen izango dugu gurekin Iñaki Bien. Iñaki, ze gai jorratzeko asmoa duzu datorren aste artean? Bueno, gaitasun digitala kompetentzia esentziala daukagu mintzagai, eta ni pixat saiatuko naiz gaitasun digitala kokatzen ikasleen irtera profilarekin lotzen eta zeharkako kompetentzia edo gaitasunen markoan kokatzen. Orduan, gaitasunen digitalaren definizioak eta osagaiak saiatuko naiz lotzen eta gainerako zehar gaitasunekin, elkarrekin bizitzeko gaitasunarekin, ikasteko gaitasunarekin, eta ikusten nola, bueno, ba, bi horiek gurutzatutan nola argi puntu batzuk ere badiren. Eta gero, gehiago zentratuko naiz hitzezko komunikazioan eta komunikazio digitalaren arteko loturetan eta ikusten nola elkarri lagundu dio saioketen bata besteari eta horretarako hainbat tresna edo baliabidek eman dezaketen laguntza aipatu eta zenbait esperientzietan egindakoa gogora ekarri. Zuk eskarmentu handia duzu, ez da? Zuk berritzagunean lan egiten duzu, euskararen inguruan zenbait urte daramatzu zeu lanean? Bai, gure zonaldean garatu diren zenbait esperientzien aipamena egingo dugu eta baita ere literaturaren bitartez ezagutuko esperientziaren berri ere ekarriko dugu bai. Ba, eskerrik asko Iñaki eta datorren astera arte. Datorren astera arte eta eskerrik asko zuri, Jose.